Labek, Steilasek, ELAK eta CGT sindikatuek Eusko Jaurlaritzak unibertsitatera bideratutako finantziazioak ez dituela unibertsitateko beharrak asetzen salatzen dute. Abenduko lehen astean lanuzteak hasiko direla iragarri dute. Abenduaren batean Leioan hasiko dira 11:00-tik 12:00 arte, abenduaren 2an Donostian, 3an Gasteizen eta 4an Bilboko Jaurlaritzaren egoitzan. Arabako 30.000 herritarrek bozkatu ahalko dute kontzejuetako hauteskundetan igande honetan. 55 kontzejuk bakarrik aurkeztu dute hautagaitza eta gainontzeko 278 kontzejuetan auzokideek izendatuko dituzte zuzenean hautagaiak. Iruñeko erorien monumentua eraiztearen aldeko plataformak prentsaurrekoa egin du gaur goizean Iruñean. Udalak martxan abiatuko duen katalogoaren onarpena eteteko eskatu dute eta eraikina bera eraistea. EH Bildu, PSN eta Geroa Bairen jarrerekin desengainatuta daudela adierazi dute erorien monumentua bertan gelditzea memoria demokratikoaren legearen aurka doalako. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroak 21-eko albistegira. Fiskaltzak jazarpena eta larderia egon zela adierazi du Askabide klinikaren aurrean egindako protestetan. Antiabortisten aurkako epaiketaren azken saioan 5 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du 21 auzipetuentzat. Jazarpena eta larderia egon zela adierazi du fiskaltzak antiabortisten aurkako epaiketaren 3. saioan. Ostegun honetan Askabide klinikaren aurrean protesta egitera zihoazen 21 pertsonen kontrako epaiketaren azken saioa ospatu da. Fiskaltzak azaldu du antiabortistek egiten zituzten elkarretaratze hoietan jazarpena eta larderia egon zela. Ondorioz akusatuentzat 5 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du. Hala ere, zigorra ordezkatzeko aukera eman du eta trukean 100 egunez komunitatearentzako lanak egin. Klinikak bere aldetik 75 egunez komunitatearentzako lanak egiteaz gain, 20.000 euroko kalte ordaina eskatzen du. Era berean klinikatik gutxienez 100 metrotara kokatzeko eskatu dute. 3. eta azken saio honetan alde guztiek behin betiko txostenak aurkeztu dituzte. Fiskaltzak argi utzi du auzipetuak ez zirela bakarrik isilean otoitz egitera hurbildu, baizik eta klinikaren aurrean etengabe presentzia izateko helburuarekin modu koordinatuan antolatuta zeudela. Halaber, ohartarazi du haurdunaldia etetea erabaki zuten emakumeen erabakia oztopatzeko asmoa agerikoa zela. Askabide klinikako abokatuak azaldu du antiabortistek otoitza arma gisa eta fedea aitzaki gisa erabiltzen zutela, eta beraz, derrigortze delitu baten egileak direla. Antiabortisten abokatuek berriz, otoitzak jainkoari zuzenduta zeudela adierazi dute. Azken saio honetan auzipetuek azken hitza emateko aukera izan dute, eta 21etako batek hitz egin du. Kalte ordaina ezartzen badiote ez duela betetzeko asmorik jakinarazi du. Ez baitio dirurik emango abortuak egiten dituen zentro bati. Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako 700 ikasle baino gehiago STEM sarek antolatutako jardunaldietan parte hartzen ari dira. Euskal Autonomia Erkidegoko derrigorrezko bigarren hezkuntzako 2. mailako 700 ikasle baino gehiagok parte hartu dute STEM sarek antolatu dituen jardunaldietan. Azaroaren 10ean hasi eta 27 arte luzatuko diren saio hauetan, ikasle eta STEM sektoreko profesionalen artean topaketak antolatu dituzte, talentu zientifiko-teknologikoa erakartzeko helburuarekin. Osotara 17 ikastetxe eta zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematika arloko 153 profesional izango dira jardunaldien protagonistak. Ekimenaren funtsa, besteak beste, DBH-ko 2. mailako ikasleei euren prestakuntzan eta lanbide hautaketan laguntzea da. STEM lanbideen aniztasuna erakutsiz. Eta nik uste dut ere bai garrantzitsua da hemen ikusteko batzutan bai lortzen dugula nahi duguna, beste batzutan ez, erronkak dauzkagun bizitzan, eta askotan ez dira doitzen gero egin dugunarekin,
baina horrela ikusten dute, gure bizitza edo nola egin dugun aurre, arazo desberdinei. Era berean, jardunaldi hauek lanbide hauetan emakumeen presentzia areagotzea dute xede. Izan ere, gaur egun, Euskal Autonomia Erkidegoan zientzia eta teknologiako enpleguen 26% baino ez dituzte emakumeek betetzen. Industrian berriz, enpleguen 30% baino gutxiago emakumeen esku daude, eta ingenieritza eta ikerketa arloko lanbideetan 32% baino ez dira. Hurrengo jardunaldiak azaroaren 26 eta 27 izango dira Bilbon, Deustuko Unibertsitateren kampusean. Volkswagenek aldi baterako lanuzte espedientea aurkeztu du Landabeko lantegian Nafarroan. Datorren abendutik 2026ko uztailera arte izango da indarrean. Nafarroako Volkswagenek aldi baterako lan espedientearen zirriborroa aurkeztu die langileei. Zuzendaritzak iazko baldintzak luzatzea proposatu du, eta gauez lan egiteagatik gehigarria txertatu. Asteazken honetan egin duten negoziazio mailaren 3. bilera, eta zuzendaritzak 209 laneguneko egutegia berretsi du besteak beste. Enpresak berak zirriborroan aurkeztu ditu espedientea aplikatzeko arrazoiak, autoelektrikoak ekoizteko Landabengo fabrikan egiten ari diren egokitzapenak. Hornitzaileek astean 15 txandako ekoizpenak hornitzeko duten ezintasuna, eta azkenik autoak fabrikatzeko piezen falta. Horiek horrela, zirriborroaren arabera, aurtengo abenduaren 1-tik 2026ko uztailaren 3 egongo da indarrean espedientea. Aurrikuspenen arabera, hurrengo abuztuaren 24tik aurrera 3 txanda izango dira berriz, eta egoera normalean jardungo du enpresak. Sindikatuek euren aldetik, UGTek eta Komisiones Obrerasek aldi bateko espedientea adostea babestu dute. Labek eta CGTek aldiz, lana lantaldearen artean banatzea proposatu dute, eta elak azkenik espedientearen eragina mugatzeko proposamen bat aurkeztu du. Gaur azaroko 21 telebistaren nazioarteko eguna ospatzen da. Telebistaren nazioarteko eguna ospatzen da ostiral honetan. Mundu osoko gertakariak etxeetako sukalnetara ekarri zizkigun tresna, asko aldatu da 1920ko hamarkada hartako emisio esperimental irudi dardarti eta zuribeltzeko haietatik. Helburu bera izan du betidanik telebistak, gertatzen dena jendearen gena helarazi, eta xede horrekin jarraitzen dugu gaur egun, teknologia asko aldatu bada ere. Antenatik streamingera egin dugu salto, eta dagoeneko ez dago telebista ikusteko ordutegi zehatzik. Nahi eran ikusten dugu, naiz eta pantaiak ugaritu, telebistak bere horretan jarraitzen du. Izan ere, gaurko egunez, komunikabide honen hasiera xume hura gogoratu nahi dugu. Irudi traketsaiek izan baitziren, gaur egun milioika pertsonen egunerokoan laguntzen duen gailu honen abiapuntua. Egia da, denek ez dutela beti egia kontatu, edo batzuen egia soilik ikusi ahal izan dugula. Baita ere, batzuetan beldurra eman lezakela albistegia ikusteak. Hala ere, guk lanean jarraituko dugu, egunez egun, Euskal Herriko eta mundu osoko txokoetako gertakariak zuen etxetara eraman eta ahotsik ez dutenen egia kontatzeko. Eta bide batez, eskerrik asko egunero Hamaika telebista bizten duzuen horiei. Tigre Galdua filma euskaraz ikusgai izango da zinemetan gaurtik aurrera. Zer da hori? Kume bat da. Baina zein espezietakoa? Tigre Galdua filma azaroaren 21tik aurrera ikusgai egongo da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako areto desberdinetan. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako programa honek Euskal Herritarrei euskaraz bikoiztutako filmak helarazteaz arduratzen da. Zinemagintzan euskararen hedapena bultzatzeko. Ni bezalako beste batzuk daudela. Posible da? Zure familia aurkitzen lagunduko dizut. Barkatu, enuen hori esan nahi. Pelikulak irauten dituen 80 minutuetan zehar, Teo, kanguru borrokalari ibiltarien familia zalapartatzu batek adoptatutako tigrearen bizimodua ezagutuko dugu. Bikaina dirudien arren, lurralde ez ezagun baten irudipenak izan ondoren, abentura epiko batean murgiltzeko beharra ikusten du, bere herentziarekin berriro konektatzeko eta jaioterria suntzipenaren atzaparretatik salbatzeko. Zugarria eserretuko naiz! Teo, zure kristala! Irla Galdua! Kondaira egia da! Kristala nirea da! Ezin duzu hau egin!
Rumeiniarako ordua, oraingoan mugarik gabe. Zer egingo du? Zu zeu izan. Baina nor naiz? Tigre bat naiz. Eta hau nire lurra da. Ara, Teo basatia da. Tigre galdua. Ez, lurrikara! Azkar, geldi, makortu, bidatu! Ez hori zutetan da! Zer egingo dugu? Zinemetan azaroaren 21. Gabriel Arestiren poesian oinarritutako liburua argitaratu du Jon Cortázar idazleak. Jon Cortázar mundakarrak Gabriel Aresti poesia eta gizartea liburua argitaratu du Pamiela argitalatxearekin eta Bilboko udalaren laguntzarekin. Eta liburuak gerturatu egiten gaitu, bai Arestiren obrara eta bai Aresti poeta pertsonara, ez? Gabriela Aresti Bilboren memorian bizi da, hori danok argi daukagu, baina Bilbok ere bere eragin handia izan zuen bere lanan eta bai bere bizitzan, ez? Eta nolabait berak bere hiria hainbeste maite zuen eta berantzat hain garrantzitsua zena, irlatu egiten da bere olerki, bere artikulu eta barretan. Libro hontan saiatu naiz Aresti gizartearekin lotzen, eta gizartearekin lotzeko Arestik egiten daben estrategia bat da, nik genero pobreak ditudanak erabili. Horretarako egileak Gabriel Arestik munduan zehar egindako lanak argitaratu ditu. Normala denez Bilbon, Gasteizen, Madrilen, Sevillan, baina Bernan, Zuritzen, Venezian, Bolognan eta irakurri izan dira, entzun izan dira, argitaratu izan dira, eta orduan egiten dodana libro hontan da etxeratu. Munduan zehar egindako kontu honek etxeratu. Barreiatutako lanak izan dira, baina ekarri ditut ari bi markatzera. Alde batetik hemen kapituluak Arestiren lanaren kronologiaren arabera lerrakaturik dagoz, eta beste alde batetik gaika ere batu ditut. Dokumentazio lan mardula burutu du Jon Cortázarrek, artean argitaratu gabeko zenbait material ere aurkitu ditu. Bigarren kapituluan, artxibo lanarekin jarraituz Euskaltzaindiari esker, Handimai Ginabaitiari, bialtzan deutzosan 3 gutun aztertzen ditut, argitaratu ere bai, eta hor agertzen da Aresti gazte baten proiektu poetikoa zein den. Liburuaren egileak argi utzi nahi izan du, obra Arestiren poesiari buruzkoa dela, eta ez dagoela antzerkirik, ez nobelarik, ez eta ipuinen aipamenik ere, poesiaren ikerketa divulgatiboa dela dio. Durangoko azokako programazioa aurkeztu dute aste honetan. Durangoko azokak asteazken honetan aurkeztu du jaialdiaren egitaraua. Abenduaren 5etik 8ira landako gunean 285 erakusmai izango dira, eta hoietan 1026 kultur berrikuntza egongo dira salgai. Tartean liburuak, musika ekoizpenak, aldizkariak eta audioliburuak. Durangoko azokaren edizio honetan, gainera, 2 gune berri egongo dira. Berbagailua, podcasten plaza izango dena, eta atartea, arte ederrena. Berrikuntzen artean gaueko egitaraua nabarmentzen da. Izan ere, aurten azokak berau berreskuratuko du. Hain zuzen ere, saltokia itzi ostean kontzertuak egingo dituzte. Esaterako abenduaren 5ean Lukiek eta SSSek hartuko dute oholtza. 6ean Mirua eta Naskerrek eta 7an Gaua filmaren emanaldia egongo da, eta bertan izango da zuzendaria, Paul Urkijo. Bestalde azokako arduradunek egitarauko hainbat ekitaldi azpimarratu dituzte asteazken honetako agerraldian. Ahotsenean egingo diren 59 liburu aurkezpen eta 34 kontzertuak, Jone Batzuetan filmaren emanaldia eta Piztiak telesaiaren estreinaldia. Eta abenduaren 8ean Jose Arzumendi omentzeko ekitaldia. Iragarri dutenez, Palestinar herriaren kontrako genozidioa salatzeko geldialdi eta elkarretaratze kulturala egingo dute abenduaren 7ean. Hurrengo egunean, hilak 8 itziko ditu ateak azokak, arratsaldeko 6etan. Arduradunek bertaratu nahi duten hoiei garraio publikoa erabiltzeko gomendioa luzatu diete. Asteazken honetan estreinatu da Kaka antzeslana Erika Olaizolak eta Santi Agirrezabalak aurkeztuta.
Kaka antzezlana Erika eta Bileok ekoiztutako antzezlana da. Duela 2 urte irabazi genuen Korrika Kultura Sormen beka, eta hoxe irudi argi eta garbi batekin hasi ginen, herriko plazan kakamokordo bat agertu da, eta horren inguruen sortu du, thriller komiko enderredozko antzezlan hau. Guretik atea dien gure espektakulo propiotan, bai daula beti humoriekin konexio hori, motibatze gaitu ere bai, humori eitiek, euskeraz egitiek, baita ere euskeraz. Bueno, hor gabitz, harrapatza gaituzu gaina refleksio punto interesgarri baten ze, karo, askotan emate humoriek funtzionatzeko euskeraz, dala euskera tramposo bat, aldegile erdera struktura horietan basautakue, erderaz ere erabiltzeitugu espresio batzuk, baina euskera zaigea, baina gero funtzionatzen una beretan erderazko espresio da, eta bagaude hor puntu hortan, orduan badakeu motivazio pertsonal bat egiteko, bueno, indagatzen jarraitzeko euskeraz, humorie, baina euskera utxien bezala, euskera jatorrien, edo, bueno, zer da euskera jatorra bastakit, baina, bueno, bai... Bai, lan handia egin da antzezlan honetan testuekin. Gure abia puntuaren nahi genuen izatie testu bat eukitzieia, gidoi eukitzi, orduan gidoi gintzan nahitu ginen aurretiken Kepa Errasti eta Hirurok. Eta bai, autu horiek hartu ditugu, eta horrekin muturreaino ungea. Eta gero ja hasi ginen Ainhoa Ierbe eta Mikel Askurainekin entxegu fasien, ja testu horrekin, eta gaur arte. Ni pixka vulnerabilidadien bai sentitzen naiz. Guretzako prozesua aspaldi hasi izan da. Denbora asko gaude honekin, beretanko bazuluen, aktoriekin parteka aurretiken ere fase luze bat indeu elkarrekin, onja aktoriekin, onja lantalde osukin, ja gehitzen dijo eta ontxe gaude puntu hortan, onja publikuen elementu ez hartukoan, eta bauen proba berdeu, aber zer dan kaka baita ere, beretan jendikin probatzezunin, da esperientzia horrek emango igu ere bai, deskubriarazti ez zer dan kaka ere. Bai, gertatzea hori ez, antzezelana gu barrun gaude baita ere, eta antzezelana bea ez ezagun bat. Ez ezagun eda hasieran ez, eta gero ezautzen eta harreman hori sortzen antzezlanakin behakin, orduan pixke fase hortara iristen nahi, antzezelana ezautzen nahi geha, eta egia azken ensaio hauetan ja egia pixkanaka gure sentitzen ez, zer da hau, eta eskerrak kanpotik bide lagun onak eukitugun, Espe Lopez egon da estena zuzentzen, kanpotik berrezku dalako bat emateotik hor kanpuen ez, eta gu konfiantza oso espekin eta oso eskertuta, sekulako profesionala dalako, eta hola xein deu, gure ekipue. 2 urtez egon dira Kaka antzezlana lantzen, baina zertan datza, zer kontatzen du? Herriko plazan mokordo hori azaldu da, eta hori argitzen saiaukoie 4 pertsonai, herri hortako 4 pertsonai esanguratsu, eta gatazka hori karriko ukaka gertu izenak, orduan pixkanaka izangoa gatazka horren konponbidie. Eta hor beraien artien erlazio ezberdin azkebe, eta horren bueltan ibilikoie, hori dena ere ikusiko ez, azken olako egoera konflikto baten aurrien nola kude hau horrek erakusto baita ere behain artin zer mandazkeben. Eta hor aipaukoi hainbat gai. Eta gero, 4 pertsona ikuste ditugu hemen, baina badaude beste elementu batzuk ere kartelien, jendie ondo fijatze bada, pista desenti dakela, igual ze egon daiteken ere. Sorpresatxon bat badao. Korrikakin gerta zaiguna da, izan dela kriston abia puntue, babesare emateigula, eta ero bai gukin deuna baita ere da, behaien indarrak eta gure indarrak, ze guk ere atzenin badakeu ibilbide bat, egin ditugu gure konkistak ere, badegu gure ikuslie, gure... Horren da, olako elkartze bat egin deula, eta, plazerra da, Korrikakin ere, ingo dolako kriston jira, eta guretzat ere, berrile da, iritsiko gehala leku batzuta igual, gure antzezlan propioekin iristez ganak, ez? Hor Nafarroko herri batzuk, eta, orduan, konkista horiek iten jarraitzeko aukeri emateigula, ez? Eta oso aberatsa dela elkarrekin egitie bide hau. Gaurkoan Maili Oñerat eta Juantxo Zeberion Lili bat eta Perlata
Araua abestiekin amaituko dugu albiztegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik ondo izan eta bihar arte. Eta jare zu ere erantzi eta osto hartu lidiba eta osto hartu lidiba eta harek zu ere amets eta harek zu ere erantzi lili bat hartu eta osto erantzi eta harek zu ere amets eta harek zu ere erantzi eta osto hartu lili bat eta osto hartu lili bat eta harek zu ere amets eta harek zu ere erantzi lili bat hartu eta osto erantzi eta harek zu ere amets eta harek zu ere erantzi eta osto hartu lili bat eta osto hartu lili bat eta harek zu ere amets eta harek zu ere erantzi lili bat hartu eta osto erantzi
espazioa fikzio, denboren soinuen vibrazio. Denbora eta espazioa fikzio, denboren soinuen vibrazio. Landare